Egiten zagu legarra, mamindu da, esnea, mamindu, dakizuenez, pixka bat berotu egin behar izaten da, ez da, 37 gradu ingurura berotu behar da esnea, egin gatzagia edo legarra, eta orduan mamindu egiten da esnea. Eta mamindu ostean malatxakaz apurtu egin behar da. Apurtu, oporrean dagoen esnea, eta gero, eskuekin, zapaldu, eta gaztalontzira eroango dugu. Gaztalontzia beteko dugu mamin horregaz. Eta zapal egingo dugu gaztalontzia. Gaztalontziak era askotakoa dago. Toki batzuetan simitza deitzen hotzi honi, lehen simitzeskoak zirelako gaztalontziak. Oda, simitz bat honek dauka moduen, eta behetipe simitzak. Eta gero bitartietatik jausten da gazurea, bitartietatik jausten da, eta goian geratzen dana mamina da. Zapal egin behar da hori, eta gainera, sarritan, harriren batei pintzen jako, pixu-pixka bat egin daian, eta gaztaia guztiz zapalduta eta geratu daiken, ezta? Egun batzuek eukita gero, hor daukagu gaztabarria. Ikusten duzu, hemen be, gaztaia egite orduan, sarritan, marrazkiren bat edo dibujoren bat erabiltzen dela, ezta? Karo, hau negatiboa litzateke, eta gaztaiak, hori dibujo hori etarako leuke, ja gogortuta gero. Eta hori be, artzainaren, zelan baitxeko izenpe bat edo marka bat, ikur bat da. Simitza edo gaztalontzia dugu, beraz, hau.